Allez, aia, Shaoli. Aia. Allez, ea. Goizeko zazpiak Esteren Zubiko sala berria etxaldean. Egunero bezala abenduaz geroztik, tenore untan, Jon Paulerena eta bere aita lanean dira ardien daizteko. Egunean bi aldiz, bai. Azten gira goiztan zazpi hontan eta atxetan 6 hontan. Orotarat baditugu 250 bat ardi. 200 bat inguru ardia heldu, amak, 40 bat azkuntza eta gero zomaiz marru. Ea. Etxalde untan, Manes buru beltzak, Ea. buru gorri eta Euskal Biarnes arrazekin oso irrati sohmarkaren hartua den ardi mota. Berdin gorriak izan bagenitu gorriekin segituko, baina gero maite ditut ardi bezala nolakoa diren eta gero mendian bizikuntza egiten dira eta negutxeago ditu dute, baina baituzte beste abantaila batzuk. Ardiak elikatzeko, Jonek gehien bat etxaldean berian ekoiztutako bazka bariatzen du. Sohmarkaren errespetatzeko gisan. Haupean baira baldintza batzuk, behar dena laboraria pusatzen duena lekuko bazka kontsumitzea, ardiak kontsumitzea, eta gero kanpotik ere ekartzen alda, baina mugatua da. Ardiko uste dut 280 kilo ekartzen aldirela kanpotik. Sortzez Donostiara, Jonek bere osabaren segida hartu zuen duela 5 urte, etxaldean berritasun zonbaitzu ekarriz, hala nola gasnaren egiteko sala eta makinak. Ardiak deitzi bezain laster, esnearen parte bat transformatzen du berehala hemen oso irratiaren ekoizteko. AOP sohmarkak izigarriko fama ekarri dio Euskal Herri eta Biarnoko mendietan aspaldidanik ekoizten den gasnari. Froga hemen Doni Banegaraziko merkatuan. Celui-ci, il a 8 mois. C'est des tomes de 3 kilos. Et on fait des tomes de 6 kilos aussi. Les 6 kilos, après, on les ouvre à 1 an. Parce qu'on aime le vieux fromage. Et les gens aiment aussi le vieux fromage. Sohmarkako gasnak zigilu batekin ezagut daitezke. Ardi buru bat azalean, kalitatearen seinale kontsumitzaile hainitzen zat. Badu arrakasta, importadu eta okandezan be marka. Jende galdeiten dut. On est le pays de l'osso irrati, on est sur Erasi-Baigorri, les cantons quand même, on est beaucoup. Et je trouve que cette diversité, justement, elle est importante parce que tout le monde peut y trouver son compte. Arrakasta hau, urte askotako lanaren emaitza da. 40 urte hain zuzen, oso irrati sohmarkak berrikitan ospatu dituena. Garaian esnea, jokoforaren egiteko bildua zen, bainan gero eta gutiago, laborari eta transformatzaileak akort jarri ziren orduan sindikatu baten sortzeko eta mendian egiten zen gasna hobeki defenditzeko. Ondoren, ekoizpena 90. hamarkadan garatu zen azkarki. Sohmarkako partaidik gogun egan zien behar ziela komunikazione bat egin oso irrati filmaikin. Eta hoi mundok ezagutzen du, oso irrati zen filma hain erraite bat, eta betik baliatzen da eginko komunikabidetane, geoftik esne egitik emendateria hantxez, lauetakuz, ordin beno jabo gazna egiten da. Gaur egun oso irrati sohmarkak 1200 etxalde inguru biziarazten ditu Ipar Euskal Herri eta Biarnoan, eskualde untan laborantza eta batez ere ardi hazkuntza bizirik atxikitzea lagundu du. Sail ekonomiko importanta bilakatu da, orotara 21 enpresak onda dira transformaketan edo gasnen ontzean berezituak, zonbaitzu handi, beste batzu tipiago, eskuran, Siberu eta Biarno arteko mugan, Joanes Lerduk bere sotoa sortu zuen jaz, ekoizleeri eien gasnen ontzea proposatuz. Donc ici on a un fromage d'estive, mais à croûte morgée, on va dire, légèrement morgée, c'est-à-dire que c'est des fromages qu'on frotte à l'eau salée 2 à 3 fois par semaine. Et ensuite, on essaie de faire des fromages plus à croûte grisée,
grisé ou légèrement marron. Notre travail à nous, c'est de s'adapter à chaque producteur, à chaque qualité de fromage de producteur, et essayer d'orienter la formation de la croûte vers ce qu'attend le producteur aussi, au niveau hygrométrie, température, aération, ventilation. Tout ça, c'est comme ça qu'on pilote et qu'on arrive à faire les croûtes à peu près qu'on veut, quoi. Gasnak bederen 120 egunez onduak egon behar dira, 120 egunez 4 kilo baino gehiago pisatzen badute, ezinbesteko baldintza gustua lortzeko. Il tapisse bien la bouche, ce qui permet d'avoir une belle explosion aromatique avec voilà, des choses beaucoup plus fruitées, boisées. Sohmarkan bestalde, etxe ekoizpena emendatuz joan da azken urte horietan. Esteren zubiko Jon bezala, gero eta laborari gehiagok erabakitzen dute beraiek gasnen egitea. Aski tropa txipia baitugu eta esne kantitate txipi horrekin bizitzen izateko gasnatuz gehiago balorizatzen, saltzera joitea ere, erosleari zure lana esplikatzea eta ikustea erosleak ere gero apreziatzen duela zure gasna, gero kontentzira bizta dena. Guen sormarkak, segure guen ez niai eman du balio bat, ez aski, bena balio hun bat, behar dia guai gaztik plantaz izen eta ohartzen gia, gutio gazte plantatzen dela, behar dugu atxuetoki guen ofizioei eman inbeak plantatzeko, jinditin guen ikuste eta guekin lanin nahi dutin. Beste desafioa Sohmarkarentzat baldintzak egokitu beharko ditu hain segur ingurumenaren alde, eztabaidak izanen dira, baina dudarik gabe oso irrati gasnak oraindik etorkizuna badu.